Gente, ongi etorri, día 8 del blog, último día hemen, porque mañana es todo el día de viajes, bueno, todo el día, se supone que eguerdirako ya Bilbon gaude, y nada, gaur bastante día de chill, son como las 12 o así, esnatu da nahiko berandu, pero es que atzo esnatu ginen reventaos du goizeko 6tan esnatu ginen en un barco, estuvimos andando todo el día, vimos 20 museos, bueno, 20 ez, bi, pero fue un día devastador. Eta gaur vamos a ir a un sushi, gero, a un buffet o algo así. Orduan, bueno, pues bastante interesante, la verdad. Pero solo eso es lo interesante. Orduan, ahora voy a mirar. Mikel, ah, claro, Auskin está en clase. Dato importante, Auskin klasean dago. Porque tenía clases o azterketa o no sé qué tenía. Eta gauden Mikel eta ni etxean. Eta voy a desayunar algo, un colacao, aunque sea. Eta gero ya, pues ya veremos qué hacer. Orain arte estoy viendo TikToks, la verdad. Pero bueno, ahora os cuento a ver qué hacemos. Bederatziehun badakit aldeko asientoak aukeratu. Opa! Ez dago inongo. Eh? Ez dago hasi aukeratzen. Nahi duzuna. Nah, ez, ez. Goazen! Noa. Ez dakit, pero eguraldi ona ditu. Auskinek esan du, joango gara txino bate bazkaltzea. Ta, abisatuko dugula. Grabatzen ez. Mario Kart. Tu, pero eguraldi... Tu, Mario Kart, tío, Mario Kart. Bro, Mario Kart, Mario Kart. Ah! Vale, ja ateatzen ari gara Auskinen etxetikan. Ta, beakin geatu da, ui, beakin geatu da, uste dut dena ez dutela, no? Creo que sí. Ah, toma por culo. Oi, beakin geatu gara orain en Central Station. Ta elurra ja derretitzen, tío. Ja, elur gutxi, eh? Ta da ona ez... Ba, elur kaka. A ber, hau. Ostia, berriro mobila, ez ez? Mobila jo ditugu nau, eta biek azkenean. Bale, ja hartu dugu busa. Korrika gaur ere bai, beste egun bat gehiago, korrika. Osea, gure aurretik. Ikusi dut hola, eta esan dut. Gaur ez da korrika? Ja. Ez korrika, osea, ez da korrika, korrika, osea, iritsi gara Bai, osea, iritsi gara literalmente. Bai, Bai, osea, qué barbaridad. De hecho, honek bideoak grabatu. Osea, ya, ya, pero eso en vertical no lo puedo poner. Terrible. Pues hoxe, eta baina joten Ausinengana, eta wok batea bazkaltzen. A ver qué pasa. Vale, oraintxe hartu, jaitsi gara busetik, eta etorri gara, tuk, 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 tuk. eta hau da, mira, Auskin ja bueltatu da. Ta, joango ga a un, ¿cómo se llama? A un buffet chino seguramente, pero handik ez dugu erabaki, porque nik ez daukat goseik, nik ez daukat goseik. Honek, honei pelatu dio. Zuk, no sé. Vamos a decidir a ver qué hacemos. Qué barbaridad. Bai. Bof. Eta ona dago. Vale, ja hartu dugu. Ez dut grabatu nola hartu dugu, porque Andriak uste dut mani hartu itela. Eta por si acaso no me la juego. Nik la verdad que hartu dut un poquito de ensalada. Bueno, ensalada tomate, porque me gusta el tomate. Eta gero hiru sushi hauek, que yo sushi pues no he probado mucho, baina bueno. Zuk hartu duzu hau, sushi, más sushi. Hoi zer da, salsa de soja? Bai, Eta gehiago soja, pixka bat. soja Eta zuk? Eta zuk bai saltxakin eta no sé qué. Yo voy a probar, a ver. Ez dakit, eh? Niri no me gusta mucho el sushi, pero bueno, voy a probarlo. Zein hartu, venga, hau hartuko dut nik. Bueno. Ahora llevamos una. Bai. Jo hartuko dut zera. A ver, oso ona. Tomate puska hartuko dut lehenengo. Ona dago. Pagatzen duzuna. Tomate ona dago. Venga, a ver, voy a probar salmón. Salmón me gusta a mí, se supone. Sabe Arroz con salmón. Arroz con salmón. Nahiko ona dago. La verdad. Eta baina aguakateakin. A ver, aguakateakin. Hau enormea, aguakate puska. Qué barbaridad. Ze saltsa hau? Floja da. Aguakateana bai da. Izango dira soja ezberdinak, eh? Hau gustatu nau. La verdad que ahora soy peldaños. Beste soja da. Hartuko dut beste zerbait. Y os enseñamos a ver. Vale, hartu dut orain bai hau probatzeko dela Mikelek hartu haragia, no sé si Mikelek hartu haragia, que una gamba a la gabardina y no sé, ba, aro de no sé qué, eta probatu ingo dut, sin más. A ver. Pero nik uste ez zaizula gustatuko. Es verdura. Bai, da rollito de primavera. Vale. Es un rollo, esto es un rollito de primavera. Bueno, ona dago, eh. Bai, ba, verdura. Hasieran, como que no me gustado, pero... A ver. Kalamarra hau probatuko. Hau izango da egunen zehar ingo gun gauza interesgarriena bideoan. Ai! Hau nahiko ona da ere bai. Pixka gogorra, baina ondo. Gero dago Mikelen haragia. A ver. Coño. Tiene un montón de especias. No me acostumbraba a las especias. Baina ona dago. Sorprendentemente ona dago. Eta gaur aurkitu dut esto, que es una gamba a la gabardina china. Eta, a ver. Goxua dago. Hau da goxua dago. Eta ura eskatzen behar, bai. Hola, mira. Ura? Bai, berriro bete dezakezu. Qué pintón. Ai, ai, ai. Vale, ni ya bete naz con lo que he comido de ese plato. Hauek siguen comiendo. Potoko batzu dira. Potoko batzu dira. Baina, bueno, ni ja bukatu dut. Ta hartu dut heladito de chocolate, la verdad. Ta jakinta hemen ze goxoa don helatoa, osea, txokolatea. Ya tengo muchas expectativas, la verdad, baino jakinta. Tío, 13 euro ordaindu dituzu. Izango da txokolatea esportatu bat edo. Bangladesh. Bueno. Pues para ser un chocolate de Bangladesh está bueno. Bale, ja, ateak bazkaltzetik. Orain goaz harea, gaztelura, han goian ikusten den torre horta. Eta begira ze polita, hauek, nola esaten da, bizikleta hauek. Osea, hemen daude jarrita como 500 bizikleta, eta bastante locura da. Osea, hemen jende gehiena bizikletaz mugitzea, osea, da como de gust egun guztian, eta patinete eléctrico también, muchísimo patinete eléctrico. Pero bueno, ¿ves? Hemen dago. Y toda la calle está así, llena de bicicletas. Qué guay, la verdad. Erakutsiko gaztelua orain. Vale, llego tremenda es que ez da ikusten, baina hoi dena izoztua dago, eta hortik igo ga, osea, pff, terrible. Eta orain, pues hauxe, hemen ikusten zutena. Emate, osea, ez du ematen gaztelua, porque ez gaude akostumbratuak ikustea. Igual, ez gaude ohitutak holako, ez dakit ikustea. Edifizio Osea, polilingoiko obra de arte. Barkatu, aro. Digo, gazteluak holakoak izatea, osea, nik uste dut Espainian gaudela gehiago, ohituta ikustea beste motako gazteluak, baina bai, hau gaztelu bat da. Aunque emate du remodelatu dagoela, eh? Bai. Bai, bastante interesante. Eta, claro, hemen dozte bistak, hiri guztira, bastante, mira, baita lehengo eguneko eliza, eta hau da, ikusten den eliza guztia. Eliza ez, herri guztia. Qué bonito. Kriston lauta dakiuzte, eh? Osea, dena da plano, plano, plano. Osea, nik uste dut gaztelua dela lo más alto que hay aquí, ze, osea, esaten dizuet. Beste guztia da, osea, ikusten zuten bezala, dena plano. Vale, ja etorri ga paseo honetatik, dena ikusten zuten bezala izoztua dago. Ta oain, ba, literalmente, ui, jendea dator. Vale, pues hoi,. Literalmente ginen konparatzen, gure lehenengo viajeko, ui, bai, aio, aio, bai, bai, aio. Ari ginen konparatzen, gure lehenengo viajeko bistak honekin. Ikusi dugu, eta juten bazate al día 3, parte 2 del primer vlog de Europa Central, Bratislava. Bratislava, lehenengo minututan ikusten da hola, beraien gaztelutik bai, hola, lautada, eta dena zen, hola, osea, jartzen dut, hola, plano bat de esto, o plano bat del otro, lo único que cambia es que hemen erreka bat pasatzen zen bestea, eta ya está. Eta hemen elur pixka dagoela, eta hemen hotz gehiago edo. Baina, bueno. Uxe. Eta carretera. Eta carretera, bai, había más carretera. Hemen hay más edificación. Vale, ja iritsi gara gazteluan beste aldea, tunel hor atzean tunel batetik. Eta bueno, osea, guk uste genuen ez hemen ez zegoela ezer, eta de la nada, agertzen da hemen gure bizitzako jardina. La cosa es que estamos a contraluz, no sé si se va a ver bien, baino, guau, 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 guau. Qué pedazo de jardín, que es que, osea, eguzkiagatik ez da ondo apreziatzen, baino preciosoa da. Osea, preciosoa da. San kuriosidade bat jardin honi buruz. Jardin honi buruz kuriositate bat. Pues egia esan ez dakizke hainbeste. Honea, nik irakurri nuen jardin honea Irakurri etortzen dira enamoratuak, ez diote el jardín de los enamorados. Ah? Bai, eta honea etortzen dira, pues, hori, beraien lehenengo musua ematea eta holako, osea, de 5 urteko horiena, en plan, tipiko zure lehenengo maitasuna, etortzen zara honea, etortzen zara, Bai, ni, zuek errentian ez daukazutelako. Pa presa. Pa presa frente. Alameda. La Alameda dago, chicos. Txorra, Hau da. txorra da, Mikel. Hau da pixka bat, ba hori, gaintxurizketako Bai. rondoian antzeko zerbait. Bai, eso es. Bai, hona etortzen zan Linneo, Zein da Linneo? taxonomia aita. Zein? Ulartegi hontara, Mikel baki, Linneo. Ah, Linneo. Pues hona etortzen zan Linneo, ulertuko ulertuko, bere nobiakin. Ez da? Bai, puede ser, That's la verdad. Bale, ginen hor grabatzen, aurreko klipa, eta bain igo gea honea. Eta hemendikan, pues, mira, hau zer da, kanpandorra? Ez dakit zer da. Ez dakit zer den. Baina polita, eta hemen daude, kainoia, claro eske hau dena gaztelua da. Tu pentsatu hau gaztelua dela. Kainoiak elizai Daude kainoiak hemen, baina elizai apuntatzen, mira, osea, directos elizara, osea, Fuego amigo, literalmente. fuego amigo, literalmente. Dios, pero ze polita. Qué planazo. Wow, wow, wow. Gaur aprobetxatzen, Sueziako, urte guztiko, 5 egunetako bat eguzkia egingo duena. Literalmente beti nublatua da, pero gaur eguzkia egingo du. Así que Euskal Herria 2.0. Bueno, hemen bizi Ronald McDonald, McDonaldseko paiasoa. Pa que luego digáis que no es humilde. Bastante humilde, ku batean bizi da. Zer esateko? Eta listo, Uppsalan. Hitzik gabe nago. Ni bai. Hitzik gabe. Aldo izan Uppsalan don gauza interesgarrienetako bat ikusteko. Karratu hori. De hecho, bai. Qué locura. Vale, etorri gea Uppsalako bigarren gauza interesgarrienea. Zer da, Oiskin? Harri hau. Runa vikingoa. Edo beste hitz batzutan esan da, arroka bat. Arroka bat. Torri, hurbildu, hurbildu. Hemen idatzita dago, hola komunikatzen ziren. Suge bat da, eta sugeen barrukoa da, testua. Qué? Oain, Ah, bai, bale, bale, ze bai. jartze du? Ez dakit, ze jartze du? Ez dakit, ez de vikingo hitzik. Ah, bale, bale, vikingo. Ez dut traduziñoa, ze. Vale, pues hoi, runa vikingo bat da. Bai. Qué barbaridad. Ez dauka arrazoirik, Uste, te lo juro, uste dut zela esango zuela. Jartzen dut ez dakit ze, ez dakit ze, eta, vale. Ez, ez, ez. Qué épico. Men fatta när vi hoppar in the och bränner ner till alltså. Bueno, Maxen gaude eta Mikelek hau eskatu eramateko, que kriston pintaza du, eh? Bai, de hecho, buen donut, eh? Buen Es como batido de donut. Otz, Pero no es un donut, es una rosquilla, huele a canela, yo creo. Bai, el denezko kanela. Ta eramateko eskatu eta ezin du eramateko eskatu. Ez dio sartu. Ah, bueno, esan dugu, a ver. Ah, claro, eta hau jaten badet, goiko jango, ya está. Ah, mira. Mildegi. Oh. Bof, perdió todo el aura. Zemuz? Bikaina. Kardamomoa. Cardamomo, hemen a todo le echan cardamomo y canela, tío, qué locura. Bai, bai. Bueno, ja montatu dira busian, gaude esita toki basura batean. Tu, azpian zuloa daka, nire zeak dio. A ver. Ostia, egia patata dator. Zere... Osea, eta hau dago hor, con un tío que está jugando al Brawl Stars. Eta ja etxeak gagoz. Mundu gara Usanotik buelta bat ematen. Eta erosten Mikelentzat afaia, porque beste guztiak, pues, ui, kasi atropellatu du hemen pavo bat. Eta hoixe, zei da, zei da. Zer pasatzen du? Ui. Desnudo. Desnudo da? Biluzik? Ah. Ez du inoiz hemen geratu. Ja, eske, bai, nik uste bukatu egin dela. Loko dator. Ba, sin más. Zera nijo. Beren lehenengo eguna. Ja etxaguz, eta zerbait afaldu geho, eta ja maletakin eta bihar ja dagoaz. Berriro, ¿qué le pasa, tío? Txozer honi. Ez da, nik uste dut gaizki dijola. Bueno, ja jetxi gara autobus. Hiri da. Ja jetxi gara autobusetik, eta orain aiga juten. Mira, hau, de hecho, hau da zure, Mikel. Hau da. De hecho, ja Hau da zure etxea. YouTube ikusiten danek ja bakiten non bizi nintzen. Ja, bueno, pero nola inorri hori importa, pues. Ja, ja. Bueno, zera. Ja etxaguz afalduko gu unos Mario Kart eta biharko gauza prestatu, porque goizeko 4:00 esnatu, 4:00 esnatu dugu. Ez, 6:00, 4:00 bus hartu behar zugula. Eta ze esnatu, bueno, ordu bat lehenago? Bobo, bai zea, ordu erdi lehenago esnatzeko nahikoa. ze autobusa eta 4:20 da. Pero bueno, hoxe. No, bueno. Ez, bai, Bukatu ja, más o menos. ez ez bihar egiten. Ez, bai bihar esatez, ez? Bai bihar esango dut, bai bihar esango dut. Baina, ui, argi guztia piztu dit. Atento ongo naiz, Guai. biharko bideoa. Argi guztia piztu dit. Ja, bihar voy a decir cosas. Ematen diot elurra nere amonai. Igual gustatzen jo. Hala, goazen. Bueno, por fin zerbait interesgarria después del comer en el chino. Bai, bai. Unos Mario Kart. Ui, hauskin. Uste dut, hauskin da eta Bai. Mikel. No. Bueno. Bueno. Mal. Qué rabia. Mal, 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 mal. Tu! Ze polla esango? Ze coñazo, tío. Azkenean, Iñesku, gero kohetea tokatu behar izango nau zerbait egiteko. Baina horretan ingo dit. Ume potzokuak. De un Mario, ez dakit. Horietako batek. No. Tío. Azkena zara. Uf, uf. Bai, bastante ondo. Uste nuen piko izango zara. En plan, iparra bigarrena, zu lehenengoa. Ja, nik bai, nik uste nuen lehenengo batu, osea, ba, lehenengo batuko nintzela ez, baina. Oso ondo hasi naiz, hay que decirlo. Ume potzokoa. Hola. Txipa. Ah, ni bukatu egin behar dut. Después del fantástico Mario Kart, zerbait afalduko gu ta, para no perder la costumbre, me he pedido un Mac, la verdad. No, no he podido resistirme, no he podido resistirme. Así que nada, un poquito de Mac y nada, y Mikel ta Mikel egia afaldu du. Bi partida irabazi. Bi partida. Bueno, orain bigarrena ez du irabazi, eh? Bai. Bigarrena ez du irabazi. Ikusiko Pero dugu nor guk den irabazlea. Uf, pintón. Oraingoz nik bi irabazi ditut, Nik zero. eta Mikelek zero. Exacto. Así que Ta hoxe. galtzailea Hoxe. ikusiko dugu zein den. Ni, yo respeto. Yo respeto. Mira qué bueno. Hauxe, nola esango zenuke dagoela ogia? Eh? Nola esango zenuke dagoela ogia? Ogia edo obsidiana baino gogorrago, hartuko baino, ez, hartuko baino oraintxe bertan eta iparroi burua botatzen badiot, burua beratzen da. Nere galdera da, Reventa un entzuna zu, nere galdera bat. <laughs> Zeba gauzak erosten ditugunean, en vez de jan erosteakoan, itxoiten dugu 4 egun eta orduan jaten dugun. Onartu behar dut hori nere idea izan zela. Lehenengo egunean erosi genuen makarroiak, eta gero esan nun, bale, erosi genuen makarroiak egun hortan, osea, hurrengo egunean bazkaltzeko, eta egun hortan bazkaldu genuen beste zerbait, eta orduan ja egin zaigu bola. Pero makarroiak ez, osea, lo que está más podrido es ogia. <laughs> Mira ogia. Mira esto, mira esto. Ez que ez dut papurrik erortzen, porque gogor dago. Ah, baina ez dago podrido, hoi hau da jan. Mira cómo suena. A ber, probatuko. Hortzak, hortzak, hortzak. Está loco, está loco. Kamoloi bat da, esate dizut. Bota ingo dizu burura. Hostia, entre ogiak eta bollo hau, mira bollo hau. Mesedez, al zute jarri komentariotan batetik hamarrea, como de poco apetecible den bollo hau. Bollo joan zan, eraman genuen Helsinkira. <laughs> Este bollo, Joan zan barkun, eraman genuen, bueltatu zan. Bollo honek literalmente ha visto más países que muchas personas de las que están viendo este vídeo. <laughs> Qué barbaridad. Eraman zuten, aireportura. Jan ingot. Jan ingo zu, venga. Review, review. Jate, le pego un mordisco. Le voy a pegar un mordisco. Lau eguneko bollo honi mordiskoa emango. Atento. Claro, que sea. Bueno, zer moduz doa? Nazkagarriaz. Bai. Está más seco que la mojama. Mira, dale, ¿dónde está? Se deshace en la boca. Cartón piedra. Está más seco que el Atacama. <laughs> Pero ez dago usteldu behintzat, tío. Una polla. Tonto. ¿Eh? Oh! Ah, eta ez Hau potra! Ez ez kentzen. Yo me puedo tocar algo interesante. Venga. Oh! Lokura bat, ez dut esan. Hau lokura hutsa da. Hau lokura hutsa da. Ai! Zer eso? Mierda. Neria, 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 neria. Bai, vale? No, mote, tío. Lakitu bat. Pendejo no dura nada, literalmente. Qué locura. Maricón. Zeinek iraute gehiago, basak uretan, ala zuek izarrekin. Nik uste argi dago erantzuna. Bai. Semejante desgracia. Quita. Ze hemen ez da 20 segundu dituzue iraun. Opa. No, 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 no. Ai, pixka kamera jaitxiet. Ai, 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 ai. Joder, que kaos. Hau grabatzen jarri naiz eta uste nun ja bideo bukatu behar zala. Tu. Ze hostia da? Oh. Oh. Oh! Qué putada, eh. Ari zarete ikusten munduko parkeik Mierda, epikoena. mierda. Egia, egia. Hemen dauden bi ikusleak. Ez dut inoiz Mario Kart partida hoberik ikusi zuen bizitzan. Lokura da, niretzat, bai. Joder. Broma izan da. Oain pasako ja fijo bost minutuak. Kita. Bai! Bai, bai, joditu gehiago. Ah, joditu gehiago. Bai ematen dei. Desgracia. Ez que ez dute. Pendejo no dura nada. NPC-ak nivel difícil jartzeagatik. Nik ez dakit ez da nun gauden. Oh, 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 oh. Emango jate toki guztitik orain. Una polla yo te la. Bai, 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 bai. Ostia, Cago en Tu Pedro Sánchez baino indartsuago naiz, qué locura. Hori zaila, eh? Irabazi zintzu? Baina, Nik ez dut. Bai. Zeinek irabazi du benetan? Oh, oh, oh! Gracias. Chicos, iparrak irabazi du benetan, zeren aurreko hiruak irabazi ditu. Autógrafos a la salida. Bueno, Mikel, Gracias. 9 euro pagatzea. Ha sido una buena partida. Partida ona. Ha sido una buena partida. Buena partida. Esan behar da. Interesante, oso interesantea. Baina 9 euroak Peterrek eraman digu. Vale, baina ez zea hobena. Egon da hasiera baten esaten hobena zala, baina gero galdu, ne kontra eta iparran kontra. Chicos, utzi naiz. Humillatu egin da. Perdón. Bueno, ya está, toma dos, a ver. <laughs> Ze komentatzen zenuen iparra? Mikel oso txarra da. Bai, Ja, beira. Ink ez da hoi? Ink boy ez da? Baietz, Ah, inaguantablea dela. Hortan arrazoia daukazu, Mikel. <laughs> Emaizu. Begiratu beste kamaran momentu batean. Insoportablea. Katxarroakin ere atzoan. Insoportable. Bla, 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 bla. Y con esto de Mario Kart termina el día 8, el día menos productivo de todo el blog. Baño, no el menos importante. Vamos a dejarlo ahí. Bihar goizeko lautan esnatu behar gara abioia hartzeko. Mañana también habrá vídeo importante, así que no os penséis que gaur ja bukatzen da. Bihar también hay vídeo. Y no preguntéis por qué estoy sin camiseta, pero con sudadera. Vale. Baño, hoixe, bihar hay vídeo, mañana será vídeo cortillo, creo, a menos que mañana, a menos que Lehenengokoan antzekoa, no? Nola Lehenengo, no, porque lehenengokoan estuvimos todo el día viajando. Eta bihar ordu biak arte ere egongo gara. Eguerdi, o la mitad. Bueno, bai. Orduan, bueno, veremos a ver qué sale mañana, baina nik uste Hoi da. Gutxi daukagula, pero bueno, bihar dagoela bideo, vale? Así que, hoixe, nos despedimos por hoy y mañana será otro día. Eta bihar ikastea.